Eh, Egunon, Buenos días. Eskerrik asko denoi, etortzeagatik. Bai, bueno, kenengo dut zen ere buruan txongo dut. Ez daki jantzi behar dudan edo ez. Bueno, eskerrik asko denoi etortzeagatik. Ni oso pozik nago gaur hemen Thibaut Tourmont aurkezteaz. Gaur ona ekarri ahal izan dugu, berak lan mota desberdin bat egiten du. Entzuten duzu itzulpena? Bai? Ondo entzuten duzu itzulpena? Bai. Normalean ikusi dugun lanen bestelakoa da bere lana. Batik bat fanzinekin lan egiten du, eta azkenean atzo izaskune galdetzen zidan ea fotoliburua zen ala ez. Ni egia esan fotoliburuaren barruan sartzen dut, eta irudia eta papera dago gainera. Thibaut Tourmont oso gutxi dakit bere biografiaz, lehen pixka bat hitz egin dugu, autodidakta da, Capretonen bizi da, Capreton hemendik gertu bizi da. Beraz, horrek ere hurbileko egiten du Thibaut. Gainera hurbileko maitasun konpulsibo bat duelako paperarekiko eta irudiarekiko. Irudi egokiekin, irudi aurkituekin lan egiten du, oraintxe kontatuko digu. Liburuak egiten ditu, alduen leku guztietan bilatzen ditu bere irudiak. Eta fotokopia gisa egiten du bere lana. Niretzat oso lan interesgarria da. Xarma handia du. Eta aipatuko duen edo hitz egingo duen edo kontatuko dizkigun irudi horiek pixkat denetatik handaukate. Alde batetik lan enziklopediko bat egiten du, eta bueno, ez du gehiago hitz egingo. Entzungo dugu zer duen esateko Thibaut, eskerrik asko. Eskerrik asko Gabriela, zure aurkezpenagatik. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizut, eta Santelmo Museari eta Izaskuni nire aurkeztera gonbidatu nautelako. Hain zuzen ere horrela da. Oso gauza gutxi dabil hortik niri buruz, nire ibilbide artistikoari buruz eta biografiari buruz, nahiko atipikoa da nire ibilbide artistikoa. Eta ondo esan duzun bezala, artista autodidakta naiz, 40 urte ditut jadanik, eta praktika artistikoa izan dut gaztetatik, margolaritzarekin hasi nintzen, pinturarekin, eta gero lan desente egin dituen polaroidarekin eta argazkiekin. Eta berehala konturatu nintzen oso argazkilari txarra nintzela, baina lanean jarraitu nuen argazkien euskarriekin, polaroidarekin hain zuzen. Baina kolaxa egiten euskarri txikietan. Pixka bat lana brodatuz eta josturak eginez. Alkimia nahiko pertsonala osatzeko. Eta medio honekin, edo ingurune honekin, edo bitarteko hauekin erakusketa batzuk egin nituen. Eta garai hartan, Parisen bizi nintzen, Santuanen, hain zuzen. Eta han merkatu bat dago, eta han oso ezagunak dira azoka txikiak, antigualeko gauzak saltzen dituztenak, brokanteak daude. Eta hasi nintzen kalean liburuak aurkitzen. Brokantistek bota egiten zituztenak, nahi ez zituzelako. Ni hasi nintzen liburu horiek gordetzen, eta kolaxak egiten hasi nintzen. Beti liburu hauetatik ebakitzen dituen irudiekin. Gero bizitzak eraman ninduen Cabretonera, ja danik urte batzuk. Eta materiala alde batera utzi behar izan nuen, ezin izan nuen osorik eraman Cabretonean. Eta konturatu nintzen Cabretonen, ezakit hori Espainian gertatzen den, baina Cabretonen kutxa hauek daude liburuak sartzeko sistema harrigarria da. Jendeak utzi egiten ditu liburuak bertan, eta maileku sartu dezakezu eta gero utzi. Doako zerbitzu bada. Eta liburu kutxa hau, Cabretoneko liburu kutxa hau,
hainbat altxor ekarri zizkidan gauza, beretan harrigarriak aurkitu nituen kutxa honetan, eta nire buruari esan, lehen gai oso interesgarria izan zitekeela nire lanerako. Horregatik, egunero, kutxa honetara joaten nintzen, eta jendeak jadanik ez dituzten gauzak aurkitzen dituen, edo gutxienez beste helarazi nahi dizkienak. Beraz, hasi nintzen liburu pila metatzen, kolaxeak egiten hasi nintzen, irudi desberdinak hartzen dituen, gain jarri egiten dituen, bata bestearen gainean, eta haiekin aurpegiak sortzen dituen beste pertsonai batzuk sortzeko. Eta orduan hasi nintzen, kolaxarekin zer egin nezakeen. Eta konturatu nintzen jadanik gauza asko eginak zirela kolax teknikaren bitartez. Eta nire lana pixka bat errepikakorra zela. Jadanik erredundantea, jadanik eginda zegoela. Eta behar bada, etzela hori nik egin nahi nuen lana. Beraz, horla, egun batean, nire lan mailan hasi nintzen horri hauek jartzen, eta lotura bat sortzen hasi nintzen entziklopedia mediko batekin. Hori da benetan begiak ireki zizkidan lehen liburua. Hau ikusteko ze aukerak zituzten irudi hauek guztiak. Hemen ikusten ditugu irudi batzuk. Ze liburu aurki ditzakegun. Hau adibidez da Arako misterioaren liburua. Liburu hauek aurkituz joan naiz. Ez bakarrik kutxa horretan. Baizik eta beste toki askotan. Akropolisa, era askotako gaiak dira. Baina hau da aurkitu nuen lehenengoa, entziklopedia medikoa aipatu dizuedan hori, eta gero beste liburu hauek ere aurkitu nituen, hainbat tekniken inguruan, hainbat alorren inguruan, lanparen historia, esate baterako. Eta ikusi nuen, edo konturatu nintzen, irudi guzti hauek beste zerbait kontatu zezaketela, beste modu batean aurkez zitezkeela. Eta hasi nintzen irudiak ebakitzen, ero moduan, jotake, eta kutxetan sartzen. Eta halako batean, entziklopedia medikoan ireki nuen eskoliosisaren inguruan, eta hor, ondoan dantzari buruzko liburu bat nuen. Dantzarien gorputzak tentsioan bizkarreman da. Eta pentsatu nuen, zein da harremana dantzarien eta eskoliosisaren artean, esate baterako. Eta irudi hauek etzen balin baditut, eskoliosisaren irudiak etzen balin baditut entziklopedia medikotik, eta jartzen balin baditut beste horri alde batean, oraindik ere medikuntza izaten jarretuko luke, edo beste izkera, edo beste semantika bat izango luke. Izan dezake dimentsio estetiko bat, eta horixe da egin nuena, noski. Eta konturatu nintzen, lotura oso argia zegoela, kendu nuen irudi horren artean, bere jatorrizko euskarrian eta bestearen artean, eta dimentsio artistiko oso zabala hasten zela. Horrela, irudiak estima genitzake bata bestearen ondoan jarri gabe. Beraz, ekimen berri bat hasi nuen, eta konturatu nintzen nire eskuan lehen gai ikaragarria nuela. Ez dena nirea, baina berrinterpretatu dezakedana. Eta beste pertsona batzuei eman dizaiek edana, beste irakurketa bat egin dezaten, eta beste pertsona batzuk ikus dezaten. Eta, Gabriela ados egongo da nirekin. Seguruen liburua, argazki liburu azkain, nahiko sinestezina dena, baina pixka bat aldenduz ungoaz liburu etatik, ez bali badira argazki liburuak edo informazioa asko aurki daiteke ordenagailuan. Erraxagoa da Googleen informazioan aurkitzea liburutegira joatea baino. Horregatik nire buruari esan nion. Behar bada garrantzitsua zela ekimen hau aurrera eramatea. Eta liburuak beste modu batean berrera biltzea. Eta azkenean nahiko azkar obsesio bihurtu zen. Duela 5 urte, ari naizela honela lan egiten, liburuak metatzen ditut, kutxa hauetan bilatzen ditut, irudiak bilatzen ditut, eta liburu txikiak egiten ditut. Lanak egiten ditut liburu txikiekin. Hau da, nik hasiera liburu txikiak aurkitzen dituen eta nik pixka bat euskarri hau erreproduzitzen nuen. Horri, txuriak betetzen dituen beste liburu txiki bat sortzeko. Hau da, duela 5 urte,
egin nuena, Galimar du izena. Hau da hor duzuena eta ikus dezakezue. Hainbat liburu egin dituen honela irudi hauen inguruan, begien inguruan, esate baterako aurpegien inguruan, eta pixkanaka irudiak berreskuratzen dituen toki batetik eta bestetik eta matematika zehatz batean oinarritzen nintzen. Horrela lauzpabost ale egin dituen, eta zorionez gonbidatu egin ninduten azoka batera, Bruselara Reziklart du izena. Eta ara gonbidatu ninduten, Reziklart azoka horretara, autoedizio areto horretara, sekula egin ez nuena, eta nire 5 liburutxoekin joan nintzen, eta editore espezializatuak arkitu nituen fanzinetan eta argazki liburuetan. Eta horrela, konturatu nintzen benetan zertzen edizioa. Eta ikusi nuen ze arlo egon zitekeen, zen balan egin zitekeen honen inguruan, eta egile bandire lanan interesatu zen, gero Andrea, Bookshop-ekoa ere hortxe zegoen, eta asko interesatzen zaizkionak mota honetako liburuak, esan nuen, berbada fanzinea izan diteke bitarteko egokia, bide egokia nire praktika aurrera eramateko eta beste batzuei ezagutzera emateko. Eta horrela hasi nintzen fanzine txikiak egiten, eskuz egiten, eta fotokopiagailu bat aurkitu nuen momentu jakin batean, eta horrela edizio txiki batzuk egin nituen, modu paraleloan. Hasi nintzen gainera, eta ikusten dugu horri alde hauetan, hasi nintzen xafla batzuk egiten, gaur aretoan ikus daitezken horiek, eta irudien montajeak dira, baki egin ditudanak zuzenean liburuetatik, eta nik erabiltzen ditut 4 xaflak, nire asmoa zen bilduma bat egitea irudi hauek kontserbatu izateko. Eta azkenean pentsatu nuen, behar bada, urrats bat gehiago eman behar nuela, eta hurrengo fasera edo pasatu behar nuela. Eta hasi nintzen proiektu hauek beste modu batean garatzen, editore bat aurkitu behar nuen horretarako, eta horrela jende gehiagori aurkeztu izateko nik egiten nuen lana. Horrela hasi nintzen galeria bila, eta beste leku batzuen bila hasi nintzen ni hartzeko moduan. Eta Backcop ezagutu nuen. Parisko egitura bada, 4-5 urte, duela 4-5 urte sortu zena, eta artista tailerrak biltzen ditu 400 metro karratutan, liburutegia eta arte galeria ere bada. Eta bidelinien mezu bat, sare sozialetik esan nien, hau da nire lana, posible litzateke zuekin hitz egitea, eta ikustea zer egin dezakegun elkarrekin. Eta topaketa hori niretzat oso garrantzitsua izan zen, elkarrekin jarraitu genuen lanean, eta proiektu oso garrantzitsuak eraman ditugu aurrera. Oraindik ere geroago aurkeztuko ditudan txafla hauek egiteraino, segundotxo bat mesedez. Backcop buruz hitz egin duzu, Parise kanpoan dagoena, eta leku zoragarria da, egia esan, zen galeria badu, liburutegia ere bai, eta gero jaisten zara, eta hor ditu prentsak inprimitzeko ere bai, eta leku zoragarria da, magikoa esan genezake, denboraz kanpo balego bezala. Bai, leku gutxi daude horrelakoak Frantzian, leku guztiz berezia da, tipikoa esan genezake Frantzian. 18. arrondismontean, eta oso pozik nago haiekin batera lan egiten dudalako. Hainbat fanzine aurkeztuko ditut, ez ditut kronologikoki aurkeztuko, bideo batzuk ditut ere, argazki batzuk ere bai. Eta gero zuzenean ikusiko dituzue fanzineak, bideak motzoak dira, Hemen aurkezten ditut hainbat proiektu, hau da Bi Artzain, 2021,
eta artxibategiak erabilita eta kolaz zarrak erabiliz eginda. Mania dut, dena gordetzeko mania izaten dut. Eta oso ale gutxi egiten ditut beti, 10 eta 50 artean. Egia da, fanzinen alderdi garrantzitsuena dela kantitate txiki hori. Hori da garrantzitsua. Eta ni material nahiko simplea erabiltzen ditut, adibidez fotokopiagailua erabiltzen dut. Nireak jadanik 15 bat urte ditu. Eta orain hasi da pixkat ondatzen, batutan ez du funtzionatzen, eta ez du modu perfektuan imprimatzen, eta nik uste dut horrek bere ekarpen artistikoa egiten diola, fotokopiagailuak ematen du arteari lagundu egiten diola horrela niretzako interes handia du fantzienak horrela egitea, eta batez ere autoeditatzen ditudan argitalpen horietan. Nik oso gutxi lan egiten dut ordenagailuarekin, fantzine bakoitzak bere maketa jatorrizkoa du, eta fanzineak bere argazkiak ditu, baina batzutan kolaren arrastoa gelditzen dira, batzutan argazki batzuk ez dira ondo enkajatzen, ez dute ondo enkajatzen beste batzuekin, eta bueno, interesgarria da. Ederki, ea ireki dezakedan. Ez du ematen du ezin dela ireki. Lehen funtzionatzen zuen, ez dakit orain zergatik ez duen funtzionatzen. Puede haber... Bueno, aprobetxatzen dut esateko, hemen ditugula Tiboren fanzinetako batzuk ditugula, zaila da denak lortzea, ze oin gutxi egiten dituenez, ez zaude gainean bere ala, ez dituzu lortzen. Hemen ikusten duzuen hauek denak liburutegian daude, konsultatu nahi badituzue. Ça marchait, ouais. Aquí podemos ver también que la práctica es todo muy analógica, que con lo digital pues... Praktika oso analogikoa da, eta, bueno, askotan, ematen du beti burrukan gabiltzara teknologiekin. C'est bon, oui.
Donc ça, oui, c'était un autre fanzine encore qui a été, du coup, que j'ai auto-édité. Et voilà, à partir d'images, encore une fois, qui sont voilà, d'images dans des livres trouvés. Donc le lien sur les formes est important. Il y a Eta beti badago ari eroale bat formetan, hemen aurkitu nuen ari hori lotu egiten dituenak. Irudiak deslekututa daude, ez dute testu inguru jakin bat. Eta ideia da, haiei esan nahi guztiz bestelako bat eman. Eta utzi nahi diot irakurleari, ikusleari, berak egin dezan bere iruditeria, eta berak egin dezan irudi hauen interpretazioa. la suite de leurs histoires. Ça, c'est un autre. Eta fanzine hau, la suite de l'ordre d'histoire, hau da, kontakizunen jarraitutasuna, nik ere autoeditatu egin nuen, eta gustatzen zait, erretratu txiki hauek jartzea, eranstea, elementu txikiak eranstea, zerbait ekartzen dutenak, ekarpen bat egiten dutenak, eta horri esker ikusleak irudikatu egin dezake zer adierazi nahi den. Gauza, kontakizunak irudikatu ditzake. Ematen du gainera horrek beste norabide batean eramaten zaitu dela. Bai, noski, eraman egiten hau beste mundu batera. Eta oso instintiboa da, fanzinetan lan egiten dudanean, gauza hauek iritsi egiten zaizkit momentuan, loturak, puntu komunak aurkitzen ditudanak, irudiak zerbait esaten didatenak, eta nik irudi asko betetzen ditut, eta proiektua iristen danean, metatuz joaten ez gauzak, sortzen hasten naiz, eta gero papatean agertzen da liburu bat, eta ematen du hori dela gakoa. Hau da, utzi egiten dit ari, eroale, edo lotura hori ez hartzen irudi guztien artean. Eta Gabriela, esaten zenuen moduan, 4 urtean 54 fanzine editatu ditut gutxi gora bera. Beraz, bulkada antzeko bata, niretzat. Eta hori da nik dudan harremana lan honekin. Hau da, azkenetako bat, Batkopek argitaratutakoa. Medikuntzaren alfa klasea. Hau, Batkopek argitaratzu zuen eta lehen itxialdian egin nuen Frantzian. Nik entziklopedia mediko bat nuen, 10 alekoa, handi xamarra zen entziklopedia. Eta konturatu nintzen, garai hartako ikonografia, medikuntza tratatu zuela eraskotako irudien bitartez. Zeuden aurgaixoen irudiak, gauza oso bestelakoak eta ikonografia oso zabala zutenak. Eta irudiak errekuperatzen, berreskuratzen joan nintzen entziklopedia honetatik eta xaflak egiten joan nintzen. Hau da, inventarioaren estilo antzekoa koloretako fanzinea da, ez naiz oso gustora sentitzen kolorea erabiltzen, normalen txuri beltzean lan egiten dut. Eta hemen ikus ditzakezue irudi guztiak. Eta 4 fanzinetan dago bilduta lan hau guztia.
Hau pixka bat desberdinagoa da. Fanzine nahiko desberdina da, eta egintzen landetan egindako ekitaldi baten arabera. François Lusto gonbiatu ninduen komisarioak eta propagandaren inguruan lan egin genuen momentu horretan. Muntaia handiak egin nituen, eta baita ere formatu horretarako, eta fanzine hau publikoari banatu zitzaion. Behar bada galderarik duzue, ederki, nik gustatuko litzaiteke zure galdetzea, ze hitz egin duzu irudiak elkartu egiten zenituela bere testuingurutik aterata, eta gainera gero estetika antzeko bat sortzen zen duela horri esker, eta berbada hori dela zure eginkizuna. Eta nik uste dut gainera estetikaz gainera badagoela zerbait gehiago zure fanzinetan edo zure inventario arrazoitu horretan. Esan duzu proiektu politiko bat ere badela. Politika ere agertzen da zure fanzinetan. Hau da, ez da bakarrik apustu estetiko huts bat. Zerbait gehiago dago, estetika baina zerbait gehiago dago. Bai, fanzinea berez objektu politiko bada nolabait esateko. Ze asmoa da nik egiten dudana, hau da obra sortzeko asmoa. 10 eta 50 ale egiten ditut bakoitzetik esan dudan bezala, eta tarifa da jende askok ordaindu dezakeen zerbait. Beraz, niretzat fanzine bakoitza obra bada. Margolari batentzat bere misea obra den bezala. Nik fanzinekin lan egiten dut eta prezioak edo salneurriak 10, 15, 20, 25 eurokoak izan daitezke. Nik uste dut hori berez keinu politiko bat badela. Eta hortik aurrera, egia da gauza askoz gehiago ikusitzak egula, politika sartzen dut, elementu sozialak, gaiz asko sartzen ditut, interpretatu daitezkenak fanzinen bitartez, jakina, bai hoxe. Bai? Kaixo. Alde zerretik pentsatzen duzu gaia fanzinen egin aurretik edo argazkiak eramaten zaituzte gaira? Argazkiak ematen didate gaia. Baina badago zerbait oso magikoa horretan. Eta askotan hor topaketa bat egoten da, hau da zaila da azaltzen nola egiten dudanik artea. Hor pasadizo asko daude kontatzeko egia esan. Baina esan ezake argazkiak itzuli egiten dutela asmo bat edo sentimendu bat, nik dudan sentimendu bat une horretan. Hau da, irudia agertzen da, interpretatu egiten dut momentu horretan sentitzen naizen moduaren arabera. Beraz, argazkiek gaia ematen didate, baina barruan ere nire barruan zerbait dago. Eta horri esker interpretatu egiten ditut nolabait. Eta horrela erabili egiten dut gai oso zehatz bat aditzera emateko. Baina oso gai zabalak izaten dira, egia esan ez dira oso gai zehatzak. Eta gai handiak izan daitezke garrantzitsuak. Baina gero baita ere gai zehatzak erabiltzen dituz fanzineak hor daude asmo bat transmititzeko edo emozio bat transmititzeko. Kaixo. Lan egiteko modu horrek behartu egiten zaitu oso bizkor lan egitera, ze egoera animikoez hitz egiten balin baduzu, momentu batean dutuzun egoera animikoez, edo zuk irudi bat gotzen diozun egoera animiko horri buruz,
Beraz, zure bilakaerak, zure heldutasuna, hau da, irudi hori, behar bada zentzua galdezak ez du beste modu batean sentitzen zera, edo zure interesa behar bada aldatu egin delako. Bai, hain zuzen ere, horrela da. Bai, horrela da. Ni gero saiatzen naiz irudiak ez berrerabiltzen. Baina fantzine batek, emozio bati erantzun diezaioke, eta egun batzuk geroago, gertatu daiteke ber irakurketa desberdin bat egitea. Horregatik, nire praktika oso instintiboa da. Hau da, oso bizkor lan egiten dut, egia da, ze irudiak beti ere intentzio bati dotzen zaio. Eta inventarioaren proiektuan ere horrelako zerbait egin dut. Nik inventario honetan 4 urtezan egin dut, oraindik ere lanean jarraitzen dut inventario horretan. Eta hor ikuslea jartzen dut bere emozioen aurrean hain zuzen ere. Eta interesatzen zait nola begiratzen duen irudia, nola interpretatzen duen. Eta inventario desarrazoitu hori, esposizio batean erakutsi dela izan dut, eta galdera hori egiten du, hori hain zuzen ere. Eta gero aurkeztuko dizuet. Inventario desarrazoitu hori. Orain zuzenean aurkeztuko dizuet. Inventarioaren proiektua nahiko proiektu berezia da. Bat kopekin lanean hasi nintzenean, hau da nik aurkeztu nien lehen proiektuetako bat. Garai hartan 80 xafla zeuden, eta nik xaflak erabili nituen, 4 xaflak, eta hor irudiak jarri nituen, arkitu nituen liburuen irudiak jarri nituen, orain 420 xafla daude, 2027 argazki dituztenak, denak liburotatik ebakitak eta den jarrita edo kokatuta xafla hauen gainean. Irudi hauek hautatuz noa, hau da, ez ditut denak aukeratzen. Eta 4 urtean, 420 horri xafla egin ditut, eta hasi nintzen hauek metatzen eta gordetzen, eta bat kopekin batera erabaki genuen xaflak editatzea fanzine gisa. Eta 12 fanzine egin ondoren, erabaki genuen liburu bat argitaratzea, hau da, 12 fanzine 4 urtean, eta asmoa zen, 420 xaflak prestizatean aurkeztu egingo nituela galerian. Gabrielak ezagutu zuen galeria horretan. Ikuspegi globalago bat izateko lanaren inguruan. Eta atlas handi bat sortu nuen, munduaren kartografia zabal bat. Ikuspegi handi bat irudi medikoen bitartez, irudi esoterikoen bitartez, badaude retratuak, abstraktuak, zelulen inguruan, eta modu guztiz aleatorioan. Erabat pentsatu gabe, nola jarri daitezken irudi guztiak elkarrizketan. Nahi nuen modu instintiboan lan egin muntaiak egiteko orduan. Eta koherentzia bat eman, espazioan, planoekin, eta baita ere koherentzia bat izateko paperaren gainean, ze elementu interesgarria bada liburu hauetan. Hau da, kolore, nabardurak, ze tinteak dauden grisak, beltzak, desberdinak dira. Eta irakurketak azkenean nolabait, nire garunak nolabait irakurri behar du xafla hori, xafla hori modu integralen irakurri behar du, eta modu koherente batean irakurri behar du xafla hori. Eta proiektu honek eman zion bide aipatu dudan erakusketa horri, eta erakutsi zirenak izan ziren egindako lehenengoak.
Donc à noter que sur ces planches... Xafla hauetan, ez da irudirik berriro ikutu bere jatorrizko formatuan jarri nituen, eta horrelaxe aurkitzen ditut nik liburuetan. Lan honek duen gauza interesgarrietako bada, nola irudiek elkarren artean hitz egin dezaketen formari buruz. Elkarrizketa bat sortzen da irudien artean, alegia. Izan diteke elkarrizketa poetikoa edo tragikoa. Ze irudi batzuk nahiko txokanteak izan daitezke, eta gero itzul daiteke gizakiak hobekien egin duena, historian zehar, badibidez artelanak, eskultura klasikoa, antzinako eskulturak, eta beste une tragikoago batzuk historian, eta horrela bide bat marraztuz joaten naiz. Erakusketa, Parisen egin zen urrian eta azaroan, Xafla hauek aurkeztu zituen bi modu eszenografikoetan. Lehenengoan Xaflak hainbat aretotan erakutsi ziren, hemen ikusten ditugu irudi batzuk, ikusteko nolakoa zen irakusketa, eta hemen 20 Xafla daude, gaur ere modu antzekoan jarri dugu aretoan, han aurkeztu ziren modu honetan aretoan, eta uste dut Gabrielak lareun da 20 horiek elkarrekin ikusi ahal izan zen dituela. Eta ikusi ze publikoak nola jokatzen duen irudi hauen aurrean, orduan konturatzen zara, pertsona bakoitzak bere bizipenen ondorioz edo bere historiaren ondorioz identifikatu egiten zela irudekin modu desberdinetan. Haiekin ezartzen zituzten loturak desberdinak ziren pertsona bakoitzean, beraz, liburu bakoitza ikusteko modua desberdina da. Ikusteko modua bere interpretazioa desberdina da. Hauek beste areto batzuk dira, erakusketako beste areto batzuk, eta hau pieza invasiboagoa da. Hau da lehen bertsioa, hemen agertzen da dena foto grabatuz, argazki grabatuz beteta dago, ze bat kopek erakunde gisa, sotoan gainera serigrafia eta grabatu lanak egiten ditu, eta beste gauza batzuk grabatu tailer oso polita dute sotoan, eta nik hor lan egiteko aukera izaten dut, eta beraien irudiak erabilditzaket grabatuak egiteko. Han egon nintzenean bai ikusten nuen ze errekreazio egiten zenuen irudian, eta bai, zure ikuspegia zenuen artearen historian, ze irudiak artelan ingurukoak dira askok, baina ez bakarrik arteran historia, baizik eta ere ikuspegi etnografikoa erabiltzen duzu, eta oso interesgarria irudiko litzaideke gaur hemen aurkeztea Santelmon. Santelmok ere badu museo etnografikotik asko, beraz, zuk kontatu pixka ba, nola kokatuko zenuke zure lana artearen historiaren barruan. Ze zuk irudiaz duzun ikuspegia alderdi historikoa lantzen duzu, batetik, eta badere badu bere kutsu etnografikoa, historikoa, oso garrantzitsua dena. Bai, eta antropologikoa ere bai esango nukenik. Bai.
gogora ekartzen du pixka bat David Warnerren lana, eta ark erreferentziak ezartzen zituen eta loturak ezartzen zituen arte lanekin. Eta proiektu honetan hainbat aukera nituen. Hori zen kontua, hau da nola jarri hori, nola eszeneratu hori espazioan, elementu ugari dituelako lan honek. Pietron Tweet galeria, hor erakutsi ahal izan genuen hainbat modutan, egin genuen all over bat, ingelesez esaten den bezala, xaflek areto osoa estaltzen zuten, ikuslea erdian zegoen, giltzapetuta bezala irudi hoien guztien artean. Gainera aukera izaten dugu xaflek mugitzeko ze papera lodi xamarra da. Beraz, liburu bat balitz bezala, alde batetik. Hau da, berriz ere atzera liburu bat izan daiteke. Lehen gaia liburua da, eta ematen diogu berriz ere bere lehen funtzioa hasieran zuen hori irudiak ebaki horretik. Eta bai, proiektua nahiko interesgarria da, erakutsi ondoren, jende askok uste du interesgarria dela, eta bueno, zorionez pertsona askorekin hitz egin ahal izan nuen, erakusketa ikustea etorri zirenak, eta beste batzuk ez zekiten ezer. Eta kanpotikan ikusten zituztenean paretak esaten zuten, hau zer da? Beraz, hor galdera asko daude, modu asko daude proiektu hau erakusteko, edo erakusgai jartzeko. Lauren da, horri hauek ez dute ere ordena konkreturik, beraz, horregatik da desarrazoitua, ez baitago arrazoirik bat abestearen ondoan jartzeko nas genitzake, etengabe, eta horrek ematen dio erakusketari alderdi oso garrantzitsu edo interesgarri hori, ze aldatzen joan daiteke. Horrela jarri ditugu modu aletarioan, fanzineren ordena genuen batetik, gero edizioarena, gero xafla jatorrizkoak ere hartu eta bat kopi esan nion fotokopiatzeko, eta hori izan zen pixka bat abia puntua. Ukitu gabe fotokopiatu genituen zuzenean, eta gero nasi egin genituen, gero horman paretan jartzeko, eta bigarren zatia egin genuen edizioan kendu egin genituen guztiak, eta berriro nasi egin genituen inolako ordenari gabe, paretan jarri genituen berriro. Hori ere interesgarria da horrek funtzionatu egiten duela, hau da, hasieran egintzen irudien aukerak eta hori, gero horrek beti ere elkarrizketa bat sortuko duela irudien artean jartzen dugun moduan jartzen ditugula. Bueno, horrek sor dezake narratiba desberdin bat, baina erantxe egiten dena, beti zerbait berri dago, zerbait gehiago dago ikusteko irudi hauetan. Bai, hain zuzen ere horrela da. Eta gainera uste dut, horrela mantendu ditzakegula dauden bezala, eta 2-3 aldiz bueltatu gaitezke. Eta naiz eta posizioz ez aldatu xaflauek, norbera sentitzen denaren arabera, sentitzen dituen emozioen arabera, horretan sentitzen den moduaren arabera, norberak ikusiko ditu irudiak modu batean edo bestean. Irudi batzuk atentzioa gehiago emango diote, beste batzuk aldez horretik beste batzuk eman ziotena baino gehiago. Eta beraz, hemen ere bideo bat ekarri dizuet, argitaratu dudan azkenekoa, 12. Eta Voilà, ce que j'expliquais, c'est effectivement, on est parti vraiment des planches. Hau da, esaten ari nintzena. Abia puntua, xaflak izan ziren, baina fotokopiak erabiltzearen abantaila da, sortu egiten dula lotura bat irudien artean, nolabait bateratu egiten ditu, eta lan egiteko moduan ere bai, beste modu batean lan egin dugu hain zuzen ere liburuekin orduan, eta horrela lortu ditugun koloreak bateratuagoak izan dira. Eta gero
paperaren tinte desberdinak, ze tintak erabiltzen dira, nola gelditzen diren paperean grisak eta beltzak, eta bapatean irudi batzu gehiago ikusten dira, gailendu egiten dira paperak duen koloreagatik. Eta batzuetan volumenak ere sortzen dira, egia esan oso interesgarria da. Hamabi fanzine daude horrelakoak argitaratuak, eta erakusketarako liburu bat argitaratu genuen. Hemen xaflak murriztu txikiagotu egin genituen, hau formatutik atera egin ginen eta hau formatu txikiagoa da. 420 orriko liburuak dira eta oso testu gutxi dago. Erabaki genuen testu ingururik ez ematea. Manuel Moganek idatzitako testu batzuk badaude, bera da bat kokepeko lemazaina. Eta editatutako objektuen bildumazale handia da. Eta berak azalpen txiki bat idatzi zuen, proiektua nola ikusten zuen azaltzeko. Eta beraz, euskarri formatu hau alaua baino txikiagoa da. Gabrielak esan duen bezala, Panini album baten antzekoa da niretzat. Eta jadanik hasi naiz hurrengo xafletan lan egiten. Eta behar bada urteen poderioz, errepertoriatuko ditutalik eta irudi gehienak. Bueno, 20 inventarioaren 20 ale tibo turmantenak ikusiko ditugun noiz bai. Bai, entziklopedia bat egin dezakegu, noski, behar bada, horrelaxe egingo dut, behar bada urte batzu barru, noski. Me decías también de igual... Esan ditazu, behar bada, liburu handixiago bat egiteko asmoa zenuela, jatorrizko formatua kontutan hartu, zerbait bereziagoa, zainduagoa agian egiteko asmoa zenukela etorkizunean. Bai, noski, jakina hori iritsiko da noizbait. Eta nire asmoa da jatorrizko xaflak eskaneatzea eta ahalik alden neurrian jatorrizko tonuak mantentzea eta euskarria ere mantentzea. Eta gero egia da ez dakit proiektu hau gero lehen gai, ez ote den lehen gai bihurtuko beste etorkizuneko proiektu bat egiteko. Kontua da, bai, gauza asko imagina genitzake. Eta nire lan guztia ikerketa lan bada. Ez dago inoiz ezer bukatuta. Eta bukatuta baino gehiago ez dago ezer finkoa denik. Ez dago ezer horrela geldituko denik betiko, behar bada geroago beste lotura batzuk ezarri ahal izango dira beste fanzine mota batzuk egiteko. Edo fantzinei buruzko liburuak egiteko ere bai. Eta batez ere uste dut ikerketa lana dela eta ezer ez dela inoiz geldituko. Komentatzen zenuen ere puntu bat oso garrantzitsua dena. Hau da, material hau dena zuk aurkitu egiten duzula, eta behar bada ez duzula materialik aurkitzen batzuetan, edo jendeak materiala ematen dizula nolabait. Hau da, oinarri hori izateko, aurkitzen dituzun gauzetan oinarritzen zerrela. Bai, noski. Bai, egia da, jende bat hasi dela niri liburuak ematen.
baina beti dago adrenalina hori, ez? Aurkitzearena, irudiak behar ditudan irudiak aurkitzeko. Egun batzuetan irudiak aurkitzen ditut, beste batzuetan. Ez egia esan liburu asko metatuz noala, eta liburu batzuetara itzuli egiten naiz urteak pasala, eta hasieran ezer esan ez zidaten irudiek, orain esaten didate zerbait, berriro begiratzen ditut, ze behar bada gauza berriak daude esploratzeko, edo beste irudi batzuk aukeratzeko. Batzuetan, liburu batean, irudi bakar batek esaten dit zerbait, ebakitzen dut, horretan behar bada ez dit zer esaten, nek edo itzultzen ez dut, beste lotura batzuk sortzen ditut. Eta beraz, bai, badut artxibategi funts bat, eta bai, liburuka kutsara hiltzutzen naiz, bai. Ze hori baita interesgarrena niretzat asmo hori, bilaketaren asmoa. Eta gero Parisa joten naiz ere bai, eta bueno, adrenalina hori dut, kalean liburuak aurkitzeko gogo hori, topaketa hori sortzearen gogo hori. Eta oraingoz, bueno, topaketa guztiak zoriontsuak izan dira. Beraz, bai, egia da. Bai, badira, eta gainera egon dira une batzuk, bereziak, lehen proiektuan, inventarioan, momentu batzuetan ezin nuen, xafra batzuk ezin dituen bukatu, ze enituen beharraina irudi. Beraz, bilatzen jarraitzen nuen, ateratzen itzen irudi egokiak aurkitzeko. Ondo egokituko direnak gainerako irudiekin. Bueno, jendeak ere liburuak bialtzen dizkizu. Beraz, guk ere parte ardezakegu, adibidez, gustatzen zaigu merkatu txikietara joatea, posible litzateke hori zuri liburuak bialtzea? Edo bilatzen duzu liburu mota oso jakin bat? Hau da, baldintza batzuk bete behar dituzte. Papera izan behar du, edo garai jakin batekoak, edo badituzu... Ez da, hola. Muga bakarra nire aldetik da, nik ez du dela erosi behar. Hau da, bestela ez litzateke topaketa bat izango. Hau da, transmisio bat nahi dut. Eta, hau da, kajan liburuak uzten dituen jendea kontuan hartzeko modu bat. Ez dago mugarik liburu motaren arabera, esan behar du txuri beltzean, ez du garai bat jakin bateko izan behar, ez du gai jakin bati buruzkoa izan behar, izan daitekeen kuadernazioari buruzko liburu bat, esate baterako, eta oso gauza interesgarriak arkitzen ditut batzuetan. Eta gauza pixkat esoterikoak ere bai, irudi mota hau, esate baterako, behin testu ingurutik aterata irudi guztiz geometriko bihurtzen da. Non garrantzitsuena formak diren eta ez zeri dagozkien. Beraz, gai guztiak dira interesgarriak niretzat. Hau da Aragokoaren misterioari buruzko irudiak, irudi esoterikoak dira. Behin testu ingurutik atera ondoren, inork ez daki zeri dagozkion irudi hauek, irudi abstrakto bihurtzen dira. Beraz, edozein gai, edozein liburu izan daiteke potentzialki interesgarria niretzat. Eta, bueno, hori bai, saiestu egiten dut argazkilari handien lanekin lan egitea, ze horrek copyright arazoak ekar litzake. Baina ez ditut argazkilari ezagunen argazkia jartzen inventarioan. Beti jartzen ditut gauza orokorragoak, batez ere arlo soziologikoan. Est-ce que vous avez des questions? Bada galderarik? Galderarik bada, mesedez, orain da momentua. No, bueno, yo quería, digamos, Bueno, nik azpimarratu nahi nuke. Ez da horren beste galdera bat, baina baiz esan nahi lukena zerbait. Hemen liburuaren eta paperaren zaleak gara. Beraz, asko gustatzen zain niri, botatako liburu hoien zati batzuk, erabiltzea gauza berri bat egiteko. Eta beti papera erabiliz, beraz, garai honetan, hain digitalizatuta gauden hauetan, beti pantelakin gabiltza. Eta, enaiz, esaten ari ezarra garenik eta beste mundu batean bizi garenik, horretatik ere pixkat ere izango dugu, bai. Baina niri asko gustatzen zait, asko zure lana
paperarekin egiten duzun lana, liburuarekin egiten duzun lana, eta fanzine merkea, hori ere garrantzitsua da. Esan duzun alderdi hori, beti erabakitzen duzu paper mota berbera fanzineak egiteko. Paper biziklatu bada, merkea, hitz egin zizuten Japoniako paper baten inguruan, oso testura eta tono egokia zuenak, baina zuk bilatzen duzu paper biziklatua izatea. Beraz, garai hontan, dena botatzen den garai honetan, eta irudia digitala den garai honetan, zuk baduzu lan, paperetik oso hurbil dagoena, eta niri pertsonalki asko gustatzen zaidana. Baina uste dut, ez dago mundutik kanpo inondik inora ere, badu bere esanaia, nire ustez oso esanahi potentea du. Gure bizitzan oraindik eta gure gizarte honetan batez ere. Eta, etzan galdera bat baizik eta, iruzkin bat. Baina hain zuzen ere horixe da esan duzuna. Egia da pixka bat ingurunearen kontra, doala, bizi dugun guztiaren kontra doala egiten dudan hau. Esan duzun bezala, irudi digitala, hau da, edonon dagoena, ordenagailuetan, etengabe ikusten ditugunak, nik liburuetan bilatzen ditut, bai? Eta gustatzen zait, gauzak erakustea, batzuetan irudi medikoak dira, askotan ez dira errasak ikusten, baina orain irudietan ematen du beti irudiak perfektok izan behar dutela, eta argazki bat ez badu Photoshopa pasa edo Instagrameko iragazkietatik ez bada pasa perfekzioa bilatu nahian ematen du ez gura zer balio. Niretzat emozioa dator imperfekziotik, horrek eragiten ditu emozioak, imperfekzio txiki horiek eragiten dituzte emozioak eta horrek laguntzen di niri errealitatea ukitzen. Nik uste du gero eta gehiago aldendu egiten garela errealitateetik. Eta errepikatuko du, nik uste du fotokopia gailuen bitartez, kollaxen bitartez, aurkitzen dugu hori. Hau da, hain zuzen ere, imperfekzio hori, gaur egun bizi dugunaren kontra doara, baina jendeak behar du, ere bai. Eta ikusten baldin baditugu eskoletako testu liburuak, gaur egun dituzten testu liburuak, 80ko hamarkadakoak naturzientzietan, hainbat argazki erakusten ziren, erditzen inguruan, esate baterako, eta ze testu liburuk erakusten dute hori gaur egun, zer erakusten diote hori gure seme-alabei gaur egun, hau da, une hori uste zoragarria den hori, bizitzen zaila den hori, ez da inon erakusten. Beraz, nik uste dut galdera ikur horiek hor daudela. Eta ondo egiten dugula, ondo egiten aldugu hain mundu perfektua erakusten. Ez ditugu imperfekzio horiek behar, ez alditugu akats horiek guztiek behar gero gauzako beto ulertzeko errealitatean. Proiektuak dira, egin ditudan batzuk, batzuetan aurpegi pixka desitxuratuak erakutsi ditut. Eta galdetu zuten, nola erakutsi dezakezu horrori hori izugarrikeri hori hor dagolako, eta hori dena erakutsi beharra dagoelako. Ez da oso zabala da. Eta halaxe da. Nik galdetu nahi nizuke ere lotura belgikar horren inguruan, fanzinearen inguruan. Ze nik ikusten dut bilduman liburu belgikar asko daudela, behar bada ez dutenak inorako zer ikusirik, baina bada nola baiteko filosofia bat hor fanzinearen inguruan, belgaren inguruan, eta baita ere lotura badago Espainiarekin, ze Antonio Jimenez Sanz buruz hitz egin duzu, egile hori nik asko maite dut. Eta gainera Espainiar bada Belgikan, jadanik badaude Espainiar batzuk Belgikan lan horren inguruan lanean beraz lotura hori. Lehen esan dudana da azken batean nik fanzinea aurkitu nuen eta bere
unibertsoa Antonioren bitartez Bruselara joan nintzenean lehen aldiz. Gonbidatu ninduten hainbat azoketan eta aretotan parte hartzera, kolaboratu genuen hainbat proiektutan, azkenetako bat izan zen, berak aurkeztu duen erakusketan, Bruselan, non fanzine bateratu bat egin genuen. Eta beraz, bai, badago lotura hori Bruselakin, eta hori Antoniori esker izan da. Nire aita artistikoa dela esan genezake, ikuspegi zoragarria duen argazkilaria da. Eta Antoniok animatu ninduen lehenik eta behin egiten dudana egitera. Eta beraz, bai, lotura afektibo oso sendoa dut Bruselakin. Bai, ze hor dimentsio dago presente dagoena hainbat fanzinetan. Zure irudietan, badago ere irakurketa bat, zure fanzinetan eta zure inventariotan bai, hori ere Antonioren proiektutan agertzen da. Bai, azken fanzineak, egin ditugun azken fanzineak, egin genuen azken fanzinea Bruselan egindako erakusketa batetara, nik uste dut ale argitaratu genituela oso txikia izan zen. Eta nik berrerabili genituen irudi horiek. Hau da, gero liburuetan bilatu ordez, korpus bat bidali zidan, irudi korpus bat bidali zidan, ume zurtzen inguruan, eta bere azken liburuko irudiak ere bidali zizkidan, eta gutun zuri bat eman zidan. Nik nahi nuen egiteko, eta ni entretenitu egin nintzen, guztia bir fotokopiatuz, irudiak ilundu egin nituen, aldatu egin nituen, fotokopiagailuan zuzenean egiten nuen, kolaxeak egiten nituen, irudiak bata bestearen gainean jarriz. Complètement aux images qui, moi, me parlent. Eta bere argazkiak bat datoz erabat nik egindako beste lan batzuekin. Alako batean berari buruz aurkituko banu olako argazki kutxan, sigurnez bere burua hartuko nuen. Ez dakit Espainian ez dagoen edo berbada Bartzelona, norbatek esan du, dira kutxa batzuk kaleetan daudenak, eta zuk hor utzi ditzakezu, behar ez dituzun liburuak, etxean irakurriko ez dituzunak, eta han usten dituzu. Eta aurkitzen baldin baduzu, interesatzen zaizu liburu bat, hartu egiten duzu. Beraz, kutxa horiek hor daude kalean, atetxo bat dute, kutxa horietan, argazki bat ikusi dugu lehen, eta niri sistema zoragarri bat iruditzen zait, egia esan. Eta azkenean bere zirkulazioa badu, eta behar bada liburu batzuk ez dute bizitzari pertsona batentzat, eta oraindik ere badu beste bizitza bat. Eta hori da, merkatuaren hastapen bat, baina dirua ez dago tartean, zuk usten duzu, eta hartu egiten duzu. Ez dago diru trukerik, beraz, nik uste dut printzipio hori oso interesgarria izan daitekela. Ça se développe de plus en plus. Bai, gainera hori gero eta gehiago egiten da herrialde askotan, eta niri izugarri gustatzen zait. Ze horrek lagundu egiten di nire praktikarekin, jarraitzen edo non, eta gainera beste zerbait, beste zenbait alderdi positibo, guraitze batzuk hartu, liburuiek hartu, eta kola pixkat hartu, autozerbitzu gisa nire lana edonon egin dezakete. Benetan zoragarria da. Eta nire herrian dagoen kutxa horrek mugimendu handia du eta liburu mugimendu handia izaten du, egia esan. Sí, no, que es verdad que hay, había lo de... Izen ingeles bat zuela, zuk liburu bat uste zenuen toki batean, eta gero partekatzeko. Baina, printzipioa pixka desberdinagoa da, baina azken baten gauza bera esan genezake bai. Eta, ez dakit, ez dago besterik kontatzeko, hurbildu liburuak ikustera, plantxak ondo ikusteko. Sí, hay diferentes fanzines y aquí uno de tu colección y el próximo que
Bueno, eta hurrengo fanzinearen maketa hemen daukat, proiektuak Oracle du izena, eta azken hilabetetan lan egin dut hortan, gogori nahi baldin baduzue ikusteko edo galderarik baldin baduzue ere, hemen nago ere, galderarik egin nahi baduzue. Amaitu egiten dugu gainera itzulpenarekin, eta, eskerrik asko denoi etortzeagatik, eta hurbildu bere lanak ikustera, eskerrik asko Tibori. Eskerrik asko.